各種議論での
Apokalipsis liburutik, nik Joanek mintzo bat entzun nuen zerutik, eta horrela esan zidan, idatzi ezazu, zorionekoak jaurlanetan nintzen duten bilak, bai, hala dio espirituak, hala bezatela atxeden bere nekeetatik, lagunta egin duten bere nekete honak, jaunak esanak. Familia está
denok elkarrekin desberdin dugula gure eskubidea, gaurkoan Marikarmen. Momentu txarrak eta momentu onak konpartitzea ezinbestekoa dugu gizakiok. Eta esaten dute oso modu berezian bizitzen dela errealitate hau herrietan. Hirian askoz ez ere gehiago herriak txikitatik, elkarrekin, kalean, adiskideak eta elkartasun
zerbitzaria zeruko aitzan zure semearekin. Bat egiten bai gaitu hark bere maitasun misterio handian. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Era berean, afalduan kaliza harturik, berriz ere, eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztiok kontatik. Hau ere ogoraren kaliza data, itun berri eta betiko garen ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isurik berena, egizue hau nere horretari. Adarean, zure zerbitzari onartu dituzulako,
eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure eta santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxarotenean batean gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki Mari Carmen, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Apostolu santu egin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztigun horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta
beroren alde ospatu baina egokazio sakramentua jaso Kristo gure jaunaren bitartez jaun zuekin bere ikazaitza